Bueno, niretzako Europa proiektu bat da. Amets bat, neurri batean, bigarren mundu gerraz geroztik eta beharroietatik sortzen den proiektu bat. Proiektu horrek pairatu ditu zailtasun desberdin batzuk, baina hasieran etzan kontzebitua izan demokrazia edo sistema demokratiko bat izateko, horretarako beste proiektu bat jarri izan abian, Europako Kontseiluarena, baina jakina gaur egun eta denborarekin ezin da ezer demokraziarik gabe planteatu. Orduan, ezinbestean etorri da demokraziaren beharra eta dinamika Europara, baina hasiera batean etzan horrela kontzebitua izan. Ez, eta gainera nik uste dut denborarekin ikusi danen, adibidez, komisioak edo batzordeak hainbat erabaki garrantzitsuak hartzen zituenean, nik uste dut zalantzan jarri zala baita ere Europar Batasuneko barruko demokrazia, ez da? Noraino horrelako erakundeak ziren herritarron ordezkarik edo ez, eta nik uste dut hor dagoela gako bat, ez da? Europako Parlamentuaren ahalmenak noraino iritsi behar diren eta noraino besteak. Gainera nik uste dut oraindikan Europar Batasunak badaukala bere jaiotzaren kutsu bat, eta hain zuzen ere oraindikan azpimarratzen da ez, baino ikusten da berbada, nabarmena da, oraindik bere jaiotze hartan kapitalen eta merkantzien mugimendua erreztu naizala, eta gero arlo sozialeko hainbat neurri etorri direra hain zuzen ere haien menpe. Adibidez dunpina edekiditzeko eta non adibidez hainbat neurri sozialak eta adibidez emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasuna. Oso importantea izan da, baino beti ikuspegi ekonomiko hartatik abituta. Legitimazio problema gehitu zaio, ez? Nik uste dut jaiotzan pentsatzen zuten, honek legitimitatea izango du, hain zuzen ere, helburuak beteko dituelako eta ekarriko duelako onura. Merkatuei onura, enpresei onura, langilei onura, eta onura hori izango da hain zuzen ere, desagertzen joango direla estatuen artean mugitzeko trabak, ez? Horiek desagertzen diren heinean, ere bai etorriko da horrelako harmonizazio prozeso bat, arauak ere gero eta antzekoagoak izango direla, baina ez zuten pentsatzen benetan sistema horrek demokratikoa izan behar zuela, ordezkaria, parte hartzailea izan behar zuela. Kasu horretan zen oso teknokratikoa, proiektua. Hori da, gero askoz zabalagoa bihurtu da, eta nik uste dut hor daudela gabeziak edo ahuleziak. Edatu da, asko zabaldu da, politikoki izan nahi du, nahi izan du izan egitura garrantzitsua, eta hor sortu dira horrelako talkak, ez da. Egitura politiko bat, baina nola eta ze legitimazio ze zilegitasunekin, ez da. Eta igual momentua, hori, inflexio puntu hori, izan zitekeen hiritartasunaren sorrera, ez? Gutxi gorabehera Maastrichteko tratatuarekin batera, jaiotzen da figura bat, hasieran ere, eta jaiotzen denean, kontzibitzen denean igual, ez dute benetan pentsatzen norainoko jokoa eman dezakeen, baina hortxe jarri da, ez? Eta horrekia ematen du beste irudi bat. Ez da bakarrik produkzio faktorentzako sistema bat, da hiritarrentzako sistema bat. Eta horrek ekarri du gero beste gabezi batzuk airean ustea, baina baita ere beste behar batzuk eta beste legitimazio dinamika batzuk. Eta nik uste dut gaina, ez dut pentsatzen detzuk asko ze gehiago dakizu nik baino horretaz, baino hasiera baten ez zutela espero geografikoki ere horren beste zabalduko zanik. Nik uste dut ideia asko ze laburragoa edo kontzentratuagoa zela, eta gaur egun adibidez daukan ahulezi bat, Europar Batasunak daukan ahulezia bat baita ere da niretzat behintzat izugarrizko desberdintasunak daudela herrialdeen artean, estatuen artean, eta noski herrialde edo estatu hoien herritarren arteko bizimoduaren artean, eta nik uste dut horrek zailtasun handiak dana bat bezala bere osotasunean ikusteko, nik uste dut horrek ere zailtasunak jartzen ditula, ez da.
Bai. Oso zaila da, olako egitura politiko-ekonomiko bateratuan horrelako diferentziak edo desberdintasunak egotia. Nik uste dut hori oso zaila da, ulertzen ere. Bai, kontua da nola lortzen duzun integrazio. Hasieran dauzkasun desberdintasun horiek nola leundu edo nola egin diferentziak ez izatea hain nabarmenak, ez? Orduan, hor sinistu egiten zen, nik uste dut hor egon dela ere fede bat, ez? Ez dakit fede hori oso razionala izan den, baina egon, beti Europako mugimenduan egon da horrelako fede itxu bat. Esan ez, hau egiten badugu, ezinbestean etorriko da urrengo urratsa, ezinbestean etorriko dira, adibidez, zabalkundearekin, edo gero eta sartuagoak izango da. Ezinbestean gertatuko da bizitza kalitatearen igoera. Nik uste dut hor egon dela horrelako fede itxu bat. Ez da razionala izan, mugitu du horrek funtzionalismoaren fedea, akaso, ez? Ondo diseinatzen baldin badugu hau guztia, eta erakundeak ondo definitzen baditugu, euren arteko orekak, eta, azkenian lortuko dugu estatu bakoitzak, nolabait, desegin gabe, baina guztien arteko, nolabaiteko, aurrera pauso bat egitea, ez? Eta nik uste dut fede hori benetan ez dugula inoiz behar bezala kuestionatu. Hartu Europa zaleok, esan nahi dut, ez? Hartu dugu, emana izango balitz bezala, ez? Kuestionatu gabe, eta nik uste dut orain hasia garela akaso, pizkat kuestionatzen fede hori ere bai, ez? Bai, azkenean urteak aurrera dijoa zelako, eta oraindik denbora Europar Batasun barruan denbora desente edo luze daramaten estatuen artean oraindik nik uste dut oraindik oso indartsu da estatu bakoitzari pertenentzia edo, eta oraindik hiritartasun hori nik uste dut ez dela lortu. Oso jende gutxik dauka hiritartasun europearra euren barnean, nik uste dut gehienok oraindik jotzen dugula o jotzen dutela behintzat norberaren estatura edo norberaren naziora, eta gaina argi dago naiz eta Europar Batasunean onartzen diran arauak oso garrantzitsuak eta oinarrizkoak izan, azkenean ikusten dut gero ikusten dugula estatuen arteko araudian, lan araudian adibidez, desberdintasun handiak daudela, eta orduan gure bizimoduan, eguneroko bizimoduan eragin handia daukala, o zuzenagoa daukala estatuak arautzen duena, Europar Batasunak arautzen duena baino, eta nik uste dut hori oraindik gainditu gabe dagoela, pentsatzen, iruditzen zait. Bai, bat nator. Apenas ez daukate tokirik edo espazio politikorik, Europar Batasunean, eta badakigu zailtasunak dauden hainbat arlotan, oso gertutikan ikuitzen edo gaituzten gaietan ere, nolabait parte hartzeko edo gure ahotsa helarazteko, edo gure erakunde politikoen ahotsa helarazteko. Baina, eta zein euki beharko lukeen, nik uste dut asko ze handigoa, eta Europa zaletasuna zuk aipatu duzuenean lehen Jose Ramon, nik uste dut garai batean horrekin jende asko ilusionatu edo liluratu egin zala, hain zuzen ere estatuen Europaren ordez, herrien Europa aipatu edo landu nahi izan zenean, ezta. Nik uste dut hori izan zala momentu bat, ez da non herrik eta ez estatuk izango zuten protagonismoa, izango zuten tokia, baina nik uste dut momentuz behintzat ideia hori gelditu dela nahiko atzean eta gauzatu gabe, ez da noski. Horre lehen nola aipatu dugun fede kontu hori, nola zegoen fede hori teknokraten aldetik eta europazaleen aldetik, neurri batean ere berezko estatu gabeko herrien aldetik ere egon da olako fede bat, pentsatuz. Europar integrazio prozesuak akaso ekarriko du estatu kideen ahultze bat, ez? Estatu gainditzea. Hori da, eta ahultze horretan gu irabazle, ateako ginateke. Eta nik uste dut hori ere izan dela fede itxu bat, aztertu ez dena, ez? Nolabait esaten zitzaigun, derrigorrez ona izango da horregotea, eta danok irabazleateako gea, eta egia da,
neurri handi batean, Europari esker, amankomuneko gauza asko dauzkagula euskaldun desberdinen artean. Hartu iparraldeko euskaldun bat edo hegoaldeko euskaldun bat. Hizkuntzaz gain, Europar Batasunak ekarri digu moneta, eta zuzenbide arloan ere, hainbat eta hainbat arau amankomun. Eta hori gauza importante bat da, nire ustez. Lehen ez genuen esango, nola lortu batuketa hori, iparraldeko eta hegoaldekoen artean. Bai, baina da, hola, batuketa batasun oinarri amankomun nahiko oinarri bitxi baten gainean, ez da? Esan nahi dut, amankomunean daukagu, baina beste egitura politiko gainetik handaukagulako, ez da? Hain zuzen, eta ez da Espainiako estatuari esker o Frantziakoari esker. Beste egitura politiko horri esker. Baina nik uste dut oraindikan ez dala lortu inolaz ere nahi zana edo pentsatzen zana, ez da posible izango zan hori eta hor dago, naiz eta toki gutxi izan alere, hainbat arlotan gure kulturak ere onurak ateratzen ditu Europatik, adibidez gure hizkuntzak, ez da? Euskarak, hizkuntz gutxituen karta dela eta nik uste dut hor badagoela jarraipena, badagoela hori zaindu egiten dela eta gaina ardura handia dagoela, ez da hori gero estatu bakoitzean nola kudeatzen den. Eta hortikan atera daitezke, baina alere nik uste oso urrun gaudela, liluratu gintuen momentu edo ideia hartatik. Bai, neurri batean bilakatu gara realistak, ez? Esan ez, ze joko eman dezaken Europa, eta horren froga interesgarria da, eta hau politikara ekarrita, Eskozian nazionalismoak eskakizunak areagotu dituenean, edo une honetan Katalunian areagotzen direnean, ja ez da esploratzen benetan estatu gabeko herrien estatusa Europan. Eskatzen dena zuzenean estatukidetza. Konturatu bai dira, Europak ere ez daukala zer eskaini. Ez trukean, ez izan estatu, baina izan zer. Estatus hori ez da existitzen. Ez dago alternatibarik, orduan ez da erakargarri. Derrigortuta zaude estatu bat izatera. Neurri batian bai, eta hori da paradogikoki ere Europar diskuntzuaren aurka datorren zerbait. Europak nolabait, badirudi, nahi dituela estatukide gehiago. Ez ditu nahi, zen komplikatu egiten ditu gauza, baina ez du beste aukerarik eskaintzen. Oso hausnarketa interesgarria iruditzen zait, benetan. Bueno, ni hasten naiz gehiago zuzenbidearen filosofiaren munduan eta zuzenbidearen soziologia. Orduan, neurri batean iruditzen zait gure ikasketetan, eta hori bereizi egin behar da ondo nondik hasten garen, lehenengo hezkuntzatik, bigarren hezkuntzatik, unibertsitatera heltzen garenean, teoria batetan, unibertsitatera heltzen diren ikasleek badaukate nolabaiteko tresneri bat, tresneri igual ez da hitz egokiena humanitate eta hitz egiteko, baina tira, funtsezko kontzeptuak eta pentsamentu kritikoa teoria batetan beren ganatuta daukate datozenean. Kontua da, guk gure unibertsitateko irakaskuntzan zer exigituko diegun, eta gure kasuan adibidez Garbine, zuzenbide mailan kokatzen garela, zuzenbidearekiko ze jarrera bultzatu nahi dugun ikasleengan, ze jarrera kritikoa bultzatu nahi dugun, jarrera konparatiboa bultzatu nahi dugun, iruditzen zait arlo horietan, naiz eta kurrikulumetan eta azaldu, alere galdu egin ditugu aukera asko eta oraindik ez dugula benetan sistema hori ganatu, kritikoak izatea eta konparatzaileak izatea. Lehengo gaiekin lotuta, Europaren guruak eskatzen digu konparatzaileak izatea eta inun ez da ikusten ikuspegi hori adibidez. Bai, nik uste dut, adibidez nik ematen dut lan zuzenbidea, lan eta gizarte segurantzaren zuzenbidea, ez da,
eta ia egunero errepikatzen diet ikaslei politika puro-puroa ikuitzen ari garela, zuzen bidea eta araudia ez dela gauza objektiboa, eta hola utxutxean sortzen den zerbait, eta derrigorrez horrela izan behar duen zerbait, ezta? Beraz, ikuspuntu kritiko hori nik uste dut importantea dela sartzea eta jakitea aldizkari ofizialean ia ez dana, baina ia edozein gauza idatzi daitekeela, eta hori diela aukera ideologikoak. Momentuz, unez-une egiten diran aukera ideologikoak, beraz, nik uste dut hori importantea dela. Baina, alere nik uste dut gure gizarte honetan humanitateak direlako, giza zientziak edo eta humanitateak nahiko baztertuta daudela. Ez da hemen berrikuntza, garapena, eta aipatzen ditugunean, aipatzen direnean, normalen aipatzen da industriari lotuta, aipatzen da zientzia teknikoak eta empirikoak lotuta, eta ez humanitatei. Eta nik uste dut ez dakit hori etorkizunean zer nola izan beharko lukeen, edo uztartu bilak eta baita ere humanitateak sartu beste zientzia arlotan, ez da? Eta zientziak humanitateetan. Baita ere, zeren eta ezagutu behar dugu zer da zientzia ere bai, eta beraz, nik uste dut hori garrantzitsua izango litzakela. Biak nolabait uztartu eta ezagupen askoz zabalagoa eta orokorragoa izan. Baina, momentu honetan nik uste dut oraindik desoreka handia dagoela zientzia teknikoen alde nolabait esateko, eta bultzatu egin behar direla gehiago bakarrik edo biak uztartuta humanitateak. Ezinbestekoa da hausnarketa eta gogoeta, giza hausnarketa eta giza gogoeta, eta baita ere sozialak egitea aurreratu egin nahi badegu edozein arlotan. Eta nik uste dut hori beharrezkoa dela. Bai, neurri batean asko intziditzen da gaur egun berrikuntza, innovazioa, berrikuntza arlo horietan. Eta igual ez duguna egin da berrikuntza gurutzatu arlo desberdinetan. Izan behar zara berritzailea zientzietan, edo ingenieritzan berritzailea. Eta igual humanitatean ere, humanitateen mailan edo giza zientzietan behar duzu. Ez dugu gurutzatzen. Orduan, ez ditugu alkarrekin jartzen, disiplinen artean hitz egin dezaten. Igual, gure sistematik ere oso goiztik atera egin behar dituztelako aukerak ikasliek, gazterik egin behar duzu aukeratu. Ibilbideak daude oso markatuta. Eta badirudi, ibilbide horietan ez direla gurutzatzen gehiago, eta beraz libratzen zara historiaz, eta badirudi historia ez dela garrantzitsua, nahi baduzu ingeniaritza bat ikasi, eta alderantziz, hasten zara zientzietaz, libratu egin zara, nolabait, eta orduan ez duzu inoiz beharko. Nik uste dut hori sistema oso gaizki pentsatutakoa dela. Oso gaizki pentsatuta, isolatu egi daude arlo bakoitza, eta adibidez, eta gainean nik uste dut oso desincentibatzailea dela, adibidez hainbat ikasketak hasteko, ez da gaur egun nor hasten da 18 urtekin filosofia ikasten adibidez, oso zaila da, horrelako fakultateak betetzen dira gero helduekin edo adineko jendeakin interesa daukalako, ez da, baina oso gazte jende gutxi sartzen da, adibidez jarriko dizuet, nik izugarrizko poza hartu nuen, entzun nuen Artola pilotariari, Alegiako Artola pilotariari egindako elkarrizketa, eta gero zautu ez zuzenean, eta filosofia ikasten ari da mutil hori. Eta iruditu zitzaidan, hori jakitea eta gero, bera nola adierazte zuen zergatik eta nola ikuste zuen mundua iruditu zitzaidan benetan liluragarria, baino da benetako salbuespena. Eta bera da kirolaria, goi-mailako kirolaria, baino baita ere filosofian interesaturik. Eta nik uste dut hori nolabait horrek izan beharko lukela askoz ere, maizago gertatu beharko luke, ez da? Pentsatzen dut. Bai, bat nator, guztiz. Ez dakit, aspaldiko kontua da, ez da? Gauza txikiak ze balio, gauza txikiak, herri txikiak, kultura txikiak, hizkuntz txikiak, oso edatua ez daudenak, zer etorkizuna duten halako mundu batean, non edozein tokitan hitz egiten den inglesez, non gaur egun edozein tokitan jaten den gauza bera,
non edo zein tokitan jazten dugun gauza bera, eta apenas horrelako diferentziarik edo ezaugarri propiorik ez dagoen, ezta? Baina nik ez diot horri ez diot beldurrik. Nik uste dut naiz eta lortu mundu osoan adibidez hitz egin bakarrikan ingelesez, bueno, bakarrikan ez, ingelesez denok hitz egin, edo esperanto, edo lingua franca bezala. Bai, lingua franca bat lortu, nik uste dut denok beharko gendukela gure esparru, espazio txikiari lotutako hizkuntza bat, berditzait, kultura bat orokorrian, ezta? Da etxe handi bat, nik ez daukat etxe handi bat, ez da, baina etxe handi bat daukaten personek ere nik uste dut azkenean joera daukate, adibidez, ez dakit adibidez, telebista ikusteko edo irakurtzen egoteko edo toki txiki bat, askoz txikiago batean sartzen, ez da, gela txikiago askoz goxogo zauden, eta nik ez diot horri beldurrik, nik uste dut naiz eta globalizazio edo bateratasuna hor murgilduta egon edo horreagoa zen, nik uste dut balio handiago hartuko dutela gauza txikiak eta espazio txikiek. Badaukate erakargarritasun berezia ere bai, eta azkenean nik uste dut denok behar degula, gure herri txikia, gure espazio txikia, gure etxe txikia, gure txikia gertukoa. Nei horrela iruditzen zait, ez dut uste ezer desagertuko denik baldin eta saiatzen bagera gurea mantentzen, baina ez ezeren kontra baizik eta baita gurea dalako, danak ustargarriak direlako, eta horrek aberastu besterik ez gaituelako egiten, ezta. Bai, gertatzen dena, nik uste dut alde batetik dago tamainaren garrantzia hainbat kontutan, internet mailan, produktu kulturaletan, konpetitual izateko, hor tamaina importantea da ere bai, eta lortu behar duzu neurri bateko tamaina kulturala, nolabait hiztun aldetik, eta hori nik uste dut beti izango dugula erronka. Ez hori bakarrik, zein puntutaraino benetan serio hartzen dugun etxe barrura euskerarena eta gure kulturarena. Iruditzen zait arlo batzuetan oso finkatuta eta edatuta dagoela eta nolabait esateko nahiko kontsakratua dagoela, baina beste arlotan, lan harremanetan gutxi, enpresa munduan oso gutxi, hor badirudi globalizazioak agintzen duela eta hor listo gaudela nolabait sakrifizioak egiteko gure hizkuntzan. Eta orduan nik uste dut hasi garela nolabait bereizten arloak eta planoak. Eta plano batzuetan mugituko garela eta insistituko dugula, beste plano batzuetan badakigu, insistitzen badugu igual gure kalterako izan daitekela edo eskor gabiltza ez dakigu oso ondo nola egin. Eta nik uste dut hor egin behar dugula gure buruaren autoazterketa bat ere bai esateko. Ze garrantzitsua den segurtasun bat izatea eta pentsatzea. Euskera garatzen baldin badugu guren artean, ez da, zuk esan duzun bezala Garbine, inoren kontra egiteko, eta gainera... Eta ez zer galtzeko, beste zer ez da galduko. Hain zuzen, baina iruditzen zaitu hor planoak daudela, ez dakinik. Baina zuri iruditzen zaizu adibidez, arlo batzutan horren beste ez lantzea, edo batere ez lantzea euskera edo gure kultura, hori globalizazioaren ondorioa dela, iruditzen zaizu? Edo berez, horrela gertatzen ari dela, hori zela. Bai, nik uste dut ere badela. Alde batetik bada globalizazioaren ondorioa esanaz. Globalizazioak eskatzen digu modu jakin batean aritzea business munduan. Normalizatua, anglofonoa eta teknikak izan behar dute, nolabait mundu mailan normalak, ez? Hori bezala, hizkuntza ere izan beharko du business hizkuntza. Eta orduan, hor badakigu ezin dugula eraban. Beraz, hori baldin bada kanpora, seguramente barrurako ere asko pentsatuko dute, barrurako ere bai. Bueno, bai, hori da, pentsatzen bai. Eta hori bai da la globalizazioaren, bestela etzara moderno. Eta praktikotasuna, bai, askotan aipatzen da, ez da praktikotasuna. Praktiko izan behar zara. Izan behar dugula eta zertarako ikasi edo landu euskera, baldin eta inglesarekin, hemendikan ez dakizen bat kilometrotara muitu eta horrekin molda zaitezkeen, ez da. Bueno, nik uste dut hori dela hor kutsu ideologikoa badagoela, noski, baina asko zeharatago, bueno, ez da gitaratago edo nago, porque
batzutan ikuspegi Arlo oso guztietan mugatuak ikusten da. dira, Bai. Baina, bueno, alere nik uste dut, ez dakit, ez da bakarrik norberarena defendatzea, baizik eta beharra dagoela, nik uste dut behar degula, ez bakarrik espazio planeta osoa espazio moduan, baizik eta gero zure, ez da esango burbuila, baina zure espazioa behar dezu, eta noski espazio planetarioa ez da norberak menderatzeko moduko espazioa, ez da, nik uste dute harremanak eta azkenean mugatu egiten dira, eta naiz eta gero beste tokian jendea gaur egun mugitzen gara, eta gure gaztek askoz gehiago behartuta edo ez, baino azkenean gero harreman planetarioiek gero gauzatzen dira toki edo espazio txikiagotan, nik uste dut, ez? Zu gogoratuko zara, gure gurasoen belaunaldian, momentu batean planteamendua izan zen, ez bazan euskararekiko maitasunagatik eta eusten zala, euskara hitz egiteak ez zala praktikoa, ez zala komenigarria, zen azkenian trabak etorriko zian, eta orduan egin behar zala seme-alabak elikatu eta erdera ikas dezaten, ez? Eta erdera gainera modu txukunean. Eta hori obsesio bat zen, ez? Hizkuntzarekiko nik uste dut zorionez, hori nahiko gaindituta daukagula Euskal Herrian, ez nuken esango euneko eunean, badirala zirkulo batzuk oraindikan horrela pentsatzen dutenak, baina beldur naiz ezote dugun nolai prejuizio hori eraman gure kulturaren beste arlotara, ez? Eta orduan hain moderno izan nahi dugu, zen euskeraz egiten dugun guztia izan behar du inglesez egiten denaren pareko. Eta gurea den nolabaiteko oso tradizio handikoak diren elementotan berritu beharrean eta arlo batzuetan berritu izan dira, beste arlo batzuetan nolabait lotxatu egiten gara, eta badirudi hori ez dela moderno. Eta hori ja, ari garela betiko topikoekin, eta hor lotxatuko bagina bezala, gure herri kultura izateaz. Eta hori izkutatu egiten dugu, eta dana egin nahi dugu modu universal batean, eta homogeneo batean, eta telebistan ikusten diren serietan bezala, eta badirudi gurea izkutatu egin behar dugula ez dulako bari. Ez dakit, nik hori berroa da, baina ez dut horrela perzibitzen. Puntu batzuetan adibidez ez da kasu. Bertsolaritza hartzen duzu, eta ikusten duzu nola praktika tradizional bat nola sendotu den, eta nola berriztatu den. Baina hartzen dituzu beste elementu batzuk, igual herri kiroletan batzuetan bai, beste batzuetan ez, herri kiroletan badirudi, eskupilota oso sendotuta dagoela, baina beste varietateak ez daude bultzatuta, ez? Telebistak asko egiten du hor. Baina beste arlotan ere badirudi, ezin dituzula tradizioi eutxi, ezin diezula benetan indartu eta eutxi, ez delako moderno, ez dakit. Sentsazio hori izaten dut nik batzutan. Bai, zaila da. Nik ez dut eukitzen, baina ulertzen dut ez esaten duzun, bai. Zaila da, alere, tradizio batzuk zalantzan edo kolokan jartzen dira, zuzen ere, animalien, animalia izetratu eman bartzaien, edo ez, adibidez, eta hori nik uste dut hausnarketa orokorra dela, ez da? Eta toki askotan gertatzen dela, eta ez hemen bakarrik, eta behar bada tradizioak behar pentsatu egin behar dira gaurko balorei nolabait egokituta, eta nik uste dut horrek niretzako ez daukala zer ikusirik zera lotxarekin edo. Nik uste dut, ondo dagoela lotxatzea hainbat tradiziotaz, ondo dagoela hainbat tradiziotaz lotxatzea eta baztertzea, baino ez egin noski orokorrean horrelako hausnarketa. Ez dakit, eta gero bestalde ikusten duzu adibidez, horrelako, ez da, adibidez Madonarekin ibili diela kalakan, txalaparta eta guzti, ez da, txikiaren balioa, inorrek ezagutzen ez zuen musika tresna bat, eta mundu osoan ibili dela bueltaka, tokirik eta jenderen modernoenen aurrian, ez da, batzutan gauzak dira, hola, aldatu egiten dira. Eta ni txalogarri iruditzen zaite, nire azpiko galdera da ezote dugun itxadon behar Madonna bat azaldu arte, kalakak egiten dituen perkusio eta tresna horiek bere balorean jartzeko, ez? Ezote dugun horri itxadon behar, kanpotik etorri behar dira gu deskubritzen. Kanpotik igual ez, baina igual, nola, klaro,
modernitatea da, ez dakit zer dan modernitatea, baina gustoak noski datozkigu toki guztietatik, musika, kolorea, doinuak, ez dakit zer, ezta? Eta hor barrun gure tradizioak sartu alizatea izango litzateke baita ere importantea zen, eta tradizioak espadira egokitzen hil egiten dira, noski, hori garbi dago. Eta orduan, bueno, eskalakan adibidez, ez nun esan nahi, bueno, Madonari esker, baino behintzat, ikusi da posible dela adibidez fusio hori. Edo egokitzea betiko tradizioak, betiko doinuak, betiko ez dakiz zer, eszenatoki eta inguru oso modernoarekin, ez da? Bueno, posible da behintzat, eta ikusi dugu. Hori gastronomian eta sukaldaritzan ere ikusi da ere bai, ez? Neurri batean ikuste dut beste ez dut esan nahi tratu txarrak ekartzen dituen tradizioak, baina beste tradizioekiko ere antzeko jarrera beharko genuke, esatea, baitu munduak ezagutu beharko lituzke, zen oso interesgarriak dira, eta arrazoi bat daukate, garatu dira arrazoi batengatik, eta hor daude, ez? Eta nik uste dut hori galtzea penalitzakela. Bai. Dana ezin da izan ekartzen zaigun futbol eskema hori, ez? Ezin da izan Championsa eta zago besterik munduan, ez? Askotan joko horretan jausten gara gu ere, bai? Hartzen dituzu berriak, kiroletako berriak, eta ia urrenkera zein da. Lehendabiziko herrialdetan azaltzen dira futbol berriak, eta horrelako oso edatuta dauden kirolei buruzko albisteak, noski. Bai, zalantzarik gabe, baina, bai, nik uste dut hor edabidek seriesan handia daukatela, eta gure bizimodua ere bai, eta lehen esaten genduena humanitateak aztertuta egotea, dana nahi dugu pastillan, ez da, hartu eta plas. Eta orduan gehiagia hausnartu gabe, gogoeta hundirik egin gabe, eta nik uste dut azkenen dena dela arazo ia berbera, ez da. Bai. Niretzat zalantzarik ez dago, hartu behar dutela, intelektualek ez dakit, intelektualak zein diran, baina hausnarketa egiten duen jendia, ez da? Horratera dedikatzen dana, edo berez, baita ere, ez dakit, unibertsitateko jendea, adibidez, behintzat hori, pentsatzeko, ikertzeko, eta pentsamendura beren denbora dedikatzen dutenak. Eta derrigorrez, eta nik uste dut gaina gertatzen ari dela, ez da, bueno, pentsatzen dut, gure behintzat hemen, nik pentsatzen dut, intelektual batzuk behintzat, bueno, badutela euren ahotsa plazaratzeko aukera, eta egiten dute, arlo guztietan, adibidez indarkeria politikoa izan dela eta hor entzun ahal izan ditugun hainbat ahots, hoi planteatzen, birplanteatzen, zalantzan jartzen eta bar, eta nik uste dut gaur egun adibidez burujabetzari buruz edo parte hartzeari, herritarron parte hartzeari buruz, arazo zehatz batzuk jartzeagatik nik uste dut horre bai parte hartzen ari direla. Behar bada nik uste dut ez dakit nolabait uztartu beharko litzateke baita ere gehiago esparru politiko purua unibertsitatearekin edo pentsamendu zentroekin. Behar bada hor gehiago edan eta jan beharko lukete politikariek eta erakunde politikoek pentsalarien gandik iruditzen zait, baina guztiz beharrezkoa ikusten dut bai. Eta horregatik lehen humanitateak ere bai aipatu ditugu, eta gogoratu bestela, beste garaitan, aspaldian, denbora gehiegi dela eta filosofoek nola hausnartzen zuten gauza publikoa adibidez nola kudeatu behartzan, eta nik uste dut hori nolabait berreskuratu egin beharko litzateke zen, eta batzutan esparru politikoa dela, eta berriro hartuko du lehenoko ideia bat praktikoegia. Batzutan, eta praktiko behar du izan, arazoak konpondu behar dituzte noski erakunde publikok eta baino nik uste dut hori dela balore eta oinarri batzuen gainetik, eta nik uste dut hain zuzen ere ideia eta balore eta oinarri horiek dira intelektualek orokorrean, eta pentsalariek, idazleek eta
eskaini behar dutenak. Bai. Nik uste dut intelektuala ezin dela fetitxizatu nolabait. Universalizatu. Izango dira intelektual funtzioa daukan edo unibertsitate mailan dabien edo kritika egiten duen pertsona bat, eta zentzu horretan beharrezkoa da ikuspegi kritikoa. Nik uste dut oso beharrezkoa dugula. Batez ere, askotan medioetan eta politikan ere bai, badagoela mezuak simplifikatzeko joera bat. Eta mezu horiek ez direla benetan kuestionatzen edo sakontzen dituzten zailtasun guztietan. Orduan, horretarako oso beharrezkoak direla edozein pertsona edo deitu intelektuala, deitu nahi duzun moduan, nolabait kritika hori ekartzen duena eta problemen lausotzea nolabait konplifikatzen duena edo konplexuagotzen duena. Baina gero, dago beste joera bat, eta ondo esan duzun bezala, politikari batek eta gobernari batek behar du praktikotasuna izan. Eta orduan, intelektuala egin zaion nolabaiteko itxura horrekin askotan, kritika dezake praktikotasuna, baina erabakia hartu behar da. Eta nik uste dut, intelektualek ere ikusi behar dute erabakiak hartzeko unean ze zailtasunak dauden. Eta oso erresa dela kritiko izatea, baina momentu batean erabaki egin beharko dela. Eta nik uste dut askotan joera hori dagoela, ez? Alde batetik, politikariek eskatzeko intelektualei eman soluzioa, eta askotan intelektualek esateko kritikatzeko oso aixa, politikariek hartu behar dituzten galdera eta erabaki zailak, benetan zailak, eta askotan da ez dira konturatzen. Orduan, jarriko balira politikariaren lekuan ere konturatuko liateke zeinen zaila den eta zeinen gogorra den erabaki batzuk hartzea. Baina azkenean oso importantea iruditzen kanpotik, politikatik kanpo egotia, bai personak, bai taldek, politika mundura eta erakunde publikoen mundura, balorek eta oinarriak mantentzeko bideak ematen dituztenak. Eta ez bakarrik intelektualak, zen intelektualak, adibidez, hain errefuxiatuen krisia dela eta adibidez, badaude hainbat taldek horretaz hori lantzen ari direnak, esan behar dutenak, aizue, hau, honek horrela behar du izan. Eta adibideaz. Ez da, hor laguntza handia behar dugu, nik uste dut. Birpentsatu egin behar dugu gure bizimodua orokorrean. Norberak eta gero gizarte moduan, ez da. Nik uste dut merkatuak menperatzen gaituela, hain zuzen ere, gure bizitza, gure bizimodua dagoelako, jartzen dugulako, guk horrela nahi dugulako merkatupean, ez da. Eta, ez dakit, hausnarketa sakonagoa egin behar dugu, zein dia gure beharrak benetan, ze behar dugu, planeta osoarekiko nola neurtu behar dugu, nola orekatu behar ditugu gure beharrak eta besteen beharrak, eta nik uste dut adibidez balore bat beharko lukela izan, eta askoz ere askeagoak biziko ginateke, adibidez austeritate sanoa izan nahi dut, ezta, nik uste dut merkatua aurrera eta aurrera doa, aurrera doan neinean, gaina ez ditu onartzen edo ez ditu barneratzen persona guztiak, asko eta asko gelditzen ari dira mundu honetatik kanpo, lasterketa honetatik kanpo, mundu osoan, hemen bai baino planeta osoan, eta nik uste dut hor benetan berplanteatu egin behar ditugu hori gure ohiturak, gure moduak, eta bar. Eta ez bakarrik ekonomikoki, baizik eta lotura izango luke, baina adibidez nik uste dut kezkatzeko moduka dela noski aspaldian, baina planeta nola zaintzen ari garen edo ez garen zaintzen ari ez da. Eta ez dakit ni naiz persona austeroa, eta iruditzen zait gaur egun niretzat baliorik inportantenetariko bat dela. Eta ez austerizidioa, baizik eta austeritatea. Bai. Egia esan, bat nator esaten duzunarekin, baina kuriosoa da ze paradogikoa den merkatua, ez? Jarrera austeroarekin
ez dugu produzitzen, ez dugu saltzen, eta merkatuak eskatzen gaitu saltzea, eta produktuak erostea. Eta zentzu horretan kontradizio batean jausten gara baina logika hori da moztu behar dena. Merkatuaren ekonomia, ez? Eta askotan bereizten zen, ez? Gare batean, batez ere sozialdemokraziatik, ez? Bai, merkatuaren ekonomia, edo ekonomia de merkado deritzona, hori bai, baina merkatuaren gizartea hori ez? Bereiziz ondo gizartearen planoa eta ekonomiaren planoa. Eta nik uste dut ikasten ari garela oso zaila dela bereiztea. Eta merkatuaren ekonomiak eramaten gaituela merkatuaren gizartera. Horrela neurtzen dugulako dena. Orduan, puntu batean galdera da, nola lortu, nolabait zirkulo hori apurtzen, nondik lortzen dugun, eta igual jasangarritasuna edo sostenigarritasuna izan daiteke modu bat, Ibarretxe lehendakariak komentatzen zuen, giza garapen jasangarria, eta igual hor dago giltza, kontua da horren formula non dagoen, eta gero horrekin batera nik uste dut desoreka ekonomikoak eta desberdintasun ekonomikoak oso kezkagarriak direla oroar gure gizartean, eta horrek ere sortzen ditu nik uste dut egonez handiak eta problema soziala handiak ere bai, justiziako galdera utzi gabe, o justiziazko paradoja handiak ere sortzen dizkigu, eta hori nola apurtu, bizio hori, zirkulo bizioso edo zimarko hori. Nik horregatik, nik austeritatetik kanpo ez dut ikusten beste irtenbiderik momentuz, nik uste dut hoi saiatu beharko gendukela behintzat, eta nik uste dut azkenen garela merkatuaren esklabu, eta gaina hori ikusita, zuk biok esan dugu, ikusita merkatua zabalduz doala, gero eta jende gehiago uzten duela baztertuta, eta nik uste dut hori dela birpesatzeko moduko arazoa. Horrekin batera igual baloratu tokian egiten dena, ez? Hori ere joera daukagu beti merkeena erosteko, austeritate barruan ere bai, eta merkeenari erreparatu, baina askotan ez dugu erreparatzen, hemen zer egiten da? Austeritatea da baita ere, neguan jatea azalorea eta aza eta ez tomatia adibidez, eta hori da austeritatea ere, eta hori datorkio lotuta bertako produkzio ekoizpenari. Alegia, austeritatea ez dela ez kontsumitzea, da kontsumitzea behar duzuna. Eta dagoena. Eta behar dana zen, eta askotan merkatuak jartzen gaitu dinamika batean non guk merkatuari exigitzen diogu, merkatuak eskaintzen digu eta horren menpe gelditzen gara. Merkatuak inposatzen dizkigu behar berriak. Hori da, orduan guk eskatze deula. Beti egon gara atzetik. Ezin izango dugu asetu behar hori. Ikasi behar duguna, nolabait, gure beharrak ondo ezagutzen. Zeintzuk diran benetan ditugun beharrak eta horren arabera aritu. Eta azkenian konturatuko garela, aberatsa dena da beharrik ez daukana. Hori da. Baina oso aberatsa izan nahi duena, gero eta behar handiago izango du, eta inoiz ez da izango aberats zentzu horretan, ez? Beti dependiente izango da. Aberastasuna eta askatasuna, nik uste dut biak ekarritzen digula.